Zer da? Zer? Rampa bat? Rampa bat? Hau rampa bat da? Zer zen daiteke hau? Aparatu hau? Zer egiteko balio du? Gaietak egiteko, ez? Ez? Gaietak egiteko ez du balio? Ez da gaiteko. Tarta? Ez? Ez da ere, tarta egiteko ere ez du balio? Magdalenak. Ez? Magdalenak ez da ere? Zinemara juten garenean, jaten ditugu askotan. Palomita. Oso, ondo. Palomita da, hazi bat eztanda egiten duenean, esplotatzen denean, pum, egiten duenean. Puede tener palomitas en casa. Claro. Hau da izena artoa. Artoa, bai? Ezagutzen duzu artoa? Ikusi, Eta orain tapa jarriko diot. Beitu, botoi magikoari emango diot. Bat, bi eta...
Hala! Venga, botella. Mateo, atzera. Horretu. Eta dure bio. Hasi, gero gehiago egingo ditugu. Gero jungo beha, kandelara. Martin, hori egiten duzu, A ber, nola jaten duzuen? Goxua dago? Es como chuchi. Goxua dago? Mari Jose keureztatzen du, egunero. Beitu, ikusten nire Mateo? Goxua daude? Ezin zitezen da Maria. No poquito de cola. Bideoa? Nora ezin mesedez. Tan, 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 tan. Hola, berriz palomita. Hola! Ja ez dago ezer. Prest daude, nola egin dute? Nola egin dute? Thank you.